esango nukena da mendiak igotzea kasontan merezi duela. Beste Euskal Herri txiki honetan pertsona asko izan garela minduak, nahita minduak, violentzia bidez minduak, baina bidea egin dezakegula. Eta batzutan esaten duten bezala zein da lan izuna, eta esatea ez dela persona extraordinariok bat ere. Orduan, hori agian erresa da, baina ez norbeak jaso dezakegula eta denok egin dezakegula bide hori. Basarre badagunean da ezin degunean, posible dela, eta denok egin dezakegula bide hori ez. Eta hori da nik behintzate leku hauetan eta zerbait esateko motibatzen nau gehiena motibatzen nau. Nahian norbait persona normala bera bide hori egin dugunak, norbait egin nahi behar du posible gara. Ez horrela sentitzen dut eta motibo bakarra hori da lekuetara tortzeaz. Guiaren maietak eskerrak eman ez dukatu, kontributzio garrantzitsuan eskerrak ematea eta gogoratuko dudan pauso ematea ikasbidegitakoak, hau ere izango dela. Irabera intimitatean, bakardadean, irakurtzea eta neure buruarekin lantzea eta gaurko arratsalde honetan izkide izatea zuekin batera. Xumegi nola ez eskerrak eman, Iñaki ere bai, eta zue antolatzaile ere, hau bera dela ikasbide. Azkenean bidean garrantzia, ez? Ni orain ikasten ari naiz, tontorra oso polita da, baina tontorraz gain polita dela gertatzen dena prestatzen duzunean, egotzen zarenean, jaizten zarenean. Eta azkenean da transformazio prozesua dira, ez? Zu ja beste pertsona bat zara. Pasatu dituzun gorriak ikusi ondoren eta azkenean hartzarena, bestia eta ez? Eta ez da beste pertsona. Resilientzia erakutsi duzu, empatia, dana, beste pertsona zela. Eta posiblea dela. Hori diguzu, bezurik, horrela da. Kentzia azkenean bildur hori guztiak, plano honetatik pixka bat jaiztia, eta ez sentitzea bildurra, sentitzea. Eta ez luego pertsona bateri begiratzen dutzunean begietara, zer bat azertu. Ez dozunean begiratzen oso gauza da, baina begietara begiratzen dozunean. Orduan, deskubritzen dozunean pertsona bat, hor ja ideologiak eta gaso batzu ez du esan nahi, bakoitzak dugu gure etxan motia, eta ez du esan nahi uko egitea zerrek egitea. Baina konektatzea pertsonatik pertsona. Hori, nik esango aurkatzen du, eta izugarrizko ariketa superpotentia, mendi handi baten sentitu dezakizun bertigoa, asko zantia, baina zer ekartzen duzu. Beste pertsonari du, baiz, norberari, dana eskenean da zirkulu bat, eskertzea, dekozu eskertzeko, baina jasotzen duzu. Eta barkamenekin da zaudera. Dana da zirkulu bat, eskertu eta egon daiteke pertsona zurekin, baina zu beti jasotzen duzu. Amaitzeko nik ere eskertu, batez ere horrelako ekitaldia horrelako lana egiten duzu nahi, eta inguru guztia izergetiken. Ni oain nahizunakin bagitzukotzak egiteko baina horrenago, esan dezaket, baina da nire inguru guztiaren, Iñaki esan bezala denei esker, eta horzuei esker, eta asko di esker.